amets politura gaur ere, nahi nuke sinistu. Mendi eta zuaitz ez nuen ez beste etxerik, txiruli, txiruli, egun guztian kantari. Txiruli, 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 errekatxo guztietan. Txiruli, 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 egiten nuen igeri. Txoria nintzela, sinistu nuen sinistu. Amets politura gaur ere, nahi nuke sinistu. Txoria nintzela, sinistu nuen sinistu. Amets politura gaur ere, nahi nuke sinistu. Zuaitza barretan, gora behera txio-txioka, gaia gorritxoak, abarrezadan saltoka. Txiruli, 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 Guztiok elkarturik, txiruli, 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 txiruli. jostatzen ginen kukuka. Txoria nintzela, sinistu nuen sinistu. Amets politura gaur ere, nahi nuke sinistu. Zabaldu bezala! Astindu Txoria nintzela, sinistu nuen sinistu. amets politura gaur ere, nahi nuke sinistu. Gaur ere, nahi nuke sinistu. Ai, ze amets polita. Kaixo! Arratsaldeon! Zer modu zaudete? Aupa Euskal Herria! Ahai, kui! Kui! Kui sentitzen naiz! Txori, aske, pozik, kui! Txoria nintzela amestu nuen bart gauean. Baita nik ere. Eta nik baina esnatutakoa ni! Ezin egan egin. Ez da nik ere. Aizue, nik bai txori motoz naiz. Egan egiten dut 11 arte zenbatuta. Bai zera, maikarte ia infinito da. Nola egiten duzu Hori hori? ezinezkoa da, Marimoto. Erakutsi. Ikusi nahi duzue? Bai. Banoa, Kontuz, Marimoto, txoso arriskutsua da. prez. Zabaldu bezoak. Zabaldu besoak. Astindu egoak. Astitu egoak eta... Banoa. Bamizortu zazpi 11. Ya lo veo, ma, Marimoto, txetxak! Eskerrik asko! 11 ikusteko jaio gara. Pirit! Zer, zure txanda. Bale, nik zazpi arte egingo dute. Pirizazpi arte ere asko da kontu txorkatia bihurrituko duzut. Banoa, kendu paratika Bai. eta. Aupa, Pirit! Opa, Pirit! Bai, banoa. Baloa. Papiro nagusi zazpi! Ya lo veo, ma, Pirit, eta... Borrotz, zure txanda. Zure txanda?
beldurtutan nago nik ez dut nahi. Porrotxa Euskal Herriaren aurrean egizu egal. Bekatxi porreta, egan egingo dut. Bai! Eta zenbat arte zenbatuta? 3 arte? 3 arte asko da edo gutxi. Gutxi. Bero, saiatuko naiz orduan, Papa porrot! Porrot, txadipo, zenbatuko dut 3 arte eta banua! Hori beketa. Animo, porrot, Animo. venga! Bat, bi, eta bat, eta bi! Bat, bi, eta bat, eta bi, eta bat, eta bi, bat! Bat, bi, eta iru. Urduritzen naizenean etxait 3 ateratzen. Lasai, lagunduko dizugu. Lagunduko zenidakete! Bai! Zenbatu 3 arte deno batera eta banoa! Guazen! Guazen! Bat, bi, eta iru. Animo, porrot! Eragio mutila aurreko ego pare horri. Aupa, porrot txorira! Porrot txoria eta gu txora biatuta ia. Lasai porrot. Gehiagotan saiatuta lortuko duzu. Saiatuko naiz berriro! Ez. Bestela, pastela. Etxeko sukaldean ikasiko du lehendabizi. Vale. Aizue. Txoriek bezala ikusten. Ikasi nahi duzue. Txoriek bezala ikusi! Urrutira begiratzen. Ze polita. Bai pirritz, baina ez pentsa. Zerutik ikusten dan guztia hain polita denik. Zeba, marimotot! Zabaldu besoak. Astindu egoa. Adi belarria. Ireki begia. Guazen bai. Txorian itzela, sinistu nuen sinistu. Amets polikura, gaur ere, nahi nuke sinistu. Gaur ere, nahi nuke sinistu. Aupa, Euskal Herriko txoria! Aizue. Zer? Badato! Nor! Entzun dut! Zer! Ikusi dut! Marimotot txurduritzen hasi naiz, bale ja! Balea ez! Balea! Balea, banik ez dut balerik ikusten, zuek ikusten duzue! Ezinean datorria! Itotzen ari da! Katxi porreta, haze plastiko krokreta! Zer da hau baina? Katxi porreta, plastikoz dago beteta, izube! Tari. Pidiz, marimotot, zuek botal duzue plastiko hau itxasora. Ez? Baita zera ere. Zuek bota duzue! Batek botako zuen, Bai? Txomik matxikia! Amerikako indilua! Kue! Kue! Eskerrik asko laguntzeagatik. Baleak, sabela, plastikoz beterik zeukan, eta nik bakarrik ezin lagundu. Nolatan zu hemen gure artean? Ba begira, itxasoa plastikoz beterik dago, eta aizue bai egoera larria, balea ito daia. Bai, sumatu dugu, gajoa. Egia, aizue, pingui ikusi duzue, Pingui? Bai, itxasoan, zauritua topatu genuen laguna. Pingüinoa! Bai zelebrea egaztia, egan egiteko nahiago du urrazpian. Lagunok, badator! Aron ondatorren. Kaixo, pingui! Pingüino txikia, plis, plas, sabela zuria. Plis, plas, sabela
negua heltzean lodi-lodia. Plis-plas, plis-plas, mugitu ipurdia. Plis-plas, plis-plas, mugitu ipurdia. Kaixo, pingui! Ene baina pingui! Zauria alduzu, tirita daukazun mokoan? Bai ba, piruleta baten makila trabatu zitzaion bertan. Piruleta! Bai goxoak piruletak! Nik asko atsegin ditut piruletak. Nor nahi du piruleta? Porotx, gehiagin jaten dituzu, eta makiltxoak lurrera bota. Bai, motot, txiki-txikiak direlako. Horrazten da itxasoa! Eskutik lurrera, lurretik estoldatik ibaira, ibaitik itxasora, eta gero begira pingu. Txikiak izanagatik, kalte handia egiten dute! Aizue, makiltxoak lurrera bota behar alditugu. Ez ba! Balkainazu, pingui! Ez dut gehiago lurrera botako. Bai, balea, zaude lasai. Bagoaz eta aizue lagunok, guk itxasoa garbitzen jarraitu behar dugu. Hori da, zuek itxasotik eta gu denok lurretik. Ez daukagun lan makala. Behin, guazen balea. Bado bat, txopik bat txikia balearekin. Agur! Aizue, uste dut pinguik dantzarako gogoa daukala? Aizue baziur baietz, ze pingui oso festazalea da. Pingui! Alba holan ikusiko dugu elkar. Agur lagunak! Agur, txo! Agur! Aizue, pinguiren hankamotzekin eta porrotxen zapata handiekin dantzabikote ederra osatuko dugu. Ai! Erori naizia! Haze aberia! Erori eta altxa eta erori, bizitza da hori. Eta gu egunero dantzari! polita bizita. Ui, pidit, erori naiz. Lagundu! Ara, porrotxan kasgora. Lagundu! Bat, Bat! bi, Animo laguna! eta hiru. Apa porrotxoria! Porrotxoria, pinguinoa ere mareatu daia. Abai! Ai, ere. Ada lagunok! Badoa pinguinoa! Agur pingui!
Agur bai. Badato! Ez marimototx badoa. Badoa. Badator! Marimototx pingüinoa badoa. Badatorrela! Badatorrela, ze chorizo eta mortadela. Zabaldu besoa! Zabaldu besoak. Astindu egoak! Astindu egoak! Adi belarriak! Adi belarriak! Ireki begiak! Ireki begiak! Huepe! Txorian itzela, sinistu nuen sinistu. Amets polikura, gaur ere, nahi nuke sinistu. Gaur ere, nahi nuke sinistu. Txalo, haupa Euskal Herria! Aizue. Nik ere sumatzen dut zer edo zer. Zerbait sumatu. Baita nik ere begira, bitxitxarro, lau karramarro, beste olagarro bat, hemen bi sardina, eta... Adi polo. Belainoa. Belainoa! Benetan! Aizu pirit! Beldurtzen hasi naiz de pirit! Maida zu eskua. Itxasoa laino dago, Baionako barraraino, nik zuzaitut maiteago, txoriak bere umea baino, nik zuzaitut maiteago, txoriak bere umea baino. Kontxoli de mantri! Kupelau! Mugitzen ari da. Kaka, txiporreta, mamua izango da! Bai zera mamua. Akaso xagua. Kas, kas, kas! Egingo diot. Miau. Ez da xagua, katua da. Begiratuko dut. Ados. Bai. Miau, miau, miau. Oi. Nor zara? Nondik zatoz, Nola etorri zara? eta norekin, Zergaitik? eta zertarako. Erantzun ba, katua mi gaina jatizu, ala. Uste dut urruneko herrialderen batetik iritsi berria dela. Horregatik ez dugu elkar ulertzen. Polikita lasai, hitz egin ezkero agian ba. Arrazoi pirik, ni zaiatuko naiz. Ongi? Kaio! Ni poros naiz eta zu! Ni marimotos, baina ez oiukatu. Az ezala parta. Ez da gorra. Ez pa. Ez. Ni zaiatuko naiz. Kaixo, ni marimotot naiz. Eta zu? Ni marimototx naiz.
Eta zu? Ez, zu etzara marimotoz. Bera da marimotoz, letxuga ditu buruan eta. Ez, zu ez marimototx. Bera, marimototx. Oi. Ni marimotoz naiz! Ez da marimotoz, ez da. Ni saiatuko naizea. Zu. Pirritx. Pirit zudurgorri. Porrotx. Porrot bibotontzi. Marimotoz. Marimotoz bi letxuga buruan. Eta zu? Eta zu, Tider. Tider du izena? Tider. Tider. Ara, Zer dakarzu? Tider. zabalduko dut. Ara, Pirit, alderantziz dago. Marrazkia pirit eta gezia, eta geziaren puntan gurutzea, eta antxoraren mapa da pirit, Tider pirata da! erakutsi. Ikusi nahi alduzue, Bai. begira, ebetago antxoraren mapa! Porrotx. Tider ez da pirata. Afrikako lurralderen batetik Europara iritsi berria baizik. Eta gurutze hori Euskal Herrian dago. Baiona da. Baiona, Tider, Baiona. Ikusi lagunok, begi berdinak, arropa urdina. Bera. Bere anaia da. Baionan du familia. Ara, Baiona berria. Ara, gertu zaude, aurrena, kostaldeko bidea hartuta, Iruneraino iristea duzu. Han bidasoa igaro eta Endaia, Urruña, Ziburu, Donibane Loitzune, Miarritzeta, antxe, Baiona. Baiona, joan da bertan, hurbil duzu, Euskal Herria! Bai, ederra. Baiona. Ulertu diot, penaltiko lertxuta gol! Oe, tantitza tapure, futbolean jolaztu nahi du! Uste, ez dut uste. Badakit! Zer? Izkutaketa jolastu nahi du! Bano baikutatxera! Zenbatuko dut, bizortzi aman, borratzen gati! Hori trampa da, Ez batata ez bestea. Iruditzen zait? Txilipito da torre da! Migrantea, paperik gabea, susmagarria, arropa urdina soinean, turbantea buruan, ikusi ez gero, abeixatu segituan. Ez dugu ikusi! Pirit! Ez dugu ikusi! Piril banik, Zuk ere ez duzu ikusi. Ez. Zuek ikusi duzue! Ez! Katua da. Miau. Eta hoiek kaioak dira. Bai, kaioak begira. Eta hori zirina.
Kaioen kaka da zirina. Migrantea, paperik gabea, susmagarria, arropa urdina soinean, turbantea buruan, ikusi ez gero, abeixatu segituan. Porreta ikusi du ia. Aiene. Tider! Lagundu! Bai. Eskerrak joan da. Zer moduz ote da? Gora. Tider. Oh, Tider. Tider dardarka ari da. Bildurtuta dagoelako. Tider, zaude lasai, gurekin zaude. Gu, zure lagunak gara. Laguna. Bai. Baiona? Oh, Baiona. Orain ez da dardarka egin. Lasaitu dalako. Baionara joan nahi du, ara. Bai, baina txilipitok ez diusten ordea. Txilipitok bidea izten dio. Aizue, enarek udaberriro zeruak eta lurrak igarotzen dituzte Afrikatik Euskal Herrira bidaiatzeko. Egia, eta udazkenero Euskal Herritik Afrikara bidaiatzen dute berriro. Bai. Joan etorrian bizi dira, ara? Aizue, zergaitik Tiderrek ezin du gauza bera egin? Zerua denon telatua da, lurra denon kabia, txilipitok ordea ez du hori ulertzen, ez daki begietara begiratzen. Ez du muxuen hizkuntza ezagutzen. Guk bai ordea! Tider, gu denon musuak zuretzat. Zu eman musu, begiak tximistaz beteta naukazu. Zu eman musu, sabeleko trumoio txadiru dizu. Zu eman musu, begiak tximistaz beteta naukazu. Zu eman musu, sabeleko trumoio txadiru dizu. Hola, besoak! Hola, musuak! Zuen musuak! Bai, musuak! Zu eman musu, min gainean elur maluta zaituzu. Zu eman musu, bihotza egoa izez posten didazu. Zu eman musu, min gainean elur maluta zaituzu. Zu eman musu, bihotza egoa izez posten didazu. Hola, besoak! Hola, musuak! Zureta gure musuak zire!
Muxu! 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 Baina zetan ari zara, Marimotots. Lagun bati deitzen. Bururu. Ontzari? Bai! Lagunduko didazue! Eta nola? Oso erresa! Denok batera! Esku bat, Esku bat, bi esku! bi esku. Itxas maskorra, Itxas maskorra, osatu! osatu. Ontza! Iritsi zara! Zer esan diozu, Marimotots? Gure arazoa azaldu diot. Eta zer erantzun dizu? Tider! Berak lagunduko dizu! Baionara iristen! Bai ongi, gau ez egingo duzue bidaia, ilargiaren argipean, txilipitolo dagoen bitartean. Bidaia gauean, ilunpean, partxe bat begian. Bai, txilipitoren txarrantxasiarekin hartu zuen begian min. Baina ongi moldatzen da begi bakarrerekin, ezta? Bai, txori pirata uzarta da! Bola txori pirata! Zoazte ba, eta bidaia on. Ontza, laguna, Laguna! Tider, Baiona, Baiona! agur, Muxu! Eta nahi duzu hemen Baiona. zatozte! Beso zabalik hartuko zaituztegu! Bakarrik eta libre badoa, bakarrik eta libre gaztea, poltsikoan eskuak, oinak arrastaka, luzea da bidea. Bakarrik eta libre gauean, gauez argitzen zaio bidea, argitzen zelaiak, zuaitzak mendiak, gauez badoa gaztea. Bidean zergatik, berak ote daki, zertarako libreta bakarrik. Abizan gaztea, apurtu batean, jakingo dun bai zeinona zaigun batean. Kanta kantari badoa, bide guztien hildoan. Kanta kantari badoa, bide guztien hildoan. Apatide! Adoa, bakarrik eta libre! Baionara! Bidean zergatik, berak ote daki, zertarako libreta bakarrik. Abizan gaztea, apurtu batean, jakingo dun bai zeinona zaigun batean. Kanta kantari badoa, bide guztien hildoan. Kanta kantari badoa, bide guztien hildoan. Gauez argitzen zaio bidea, argitzen zelaiak, zuaitzak mendiak, gauez badoa gaztea. Gauez badoa gaztea. Aizue lagunok,
Tiderren bidai luzeak barrenak mugitu dizkit. Abai, Tristura sentitzen du zabelean. lasai porrot. Dena ez da pena mundu zabalean. Ez. Ez ba, txoriak kantariari dira alai-alai. Abai. Zabaldu besoak! Zabaldu besoak! Astinduagoa! Astinduagoa! Adi belarriak! Adi belarriak! Ireki begiak! Oazen lagunok egan egiteareno! Txorian itzela, sinistu nuen sinistu. Amets politura, gaur ere, nahi nuke sinistu. Gaur ere, nahi nuke sinistu. Apauskani dira! Aizue! Ilargi dator! Abai? Baina ze ilargi eta ze izar eguzkipean. Ilargia eta izarrak gauean. Porro, txilargi gure lagun baserritarra! Ara, bendata. Kaixo! Madalena eta pastel goxo! Badakartzat azokara arrautzak, legamia azukrea eta irin, zuen sabelak eta bihotza, tilin-tilin! Ilargi, gu zainduko dugu labea, fin. Ai, porrotx! Zainduzuk bai etxeko labea, eta zainduzuek batez ere amalurra. Begira, azken egin dudan, txorien abia kutxa. Bai polita! Herriko parkean jarriko dugu. Txoriek kabia egin dezaten. Ah? Natura zainduta geure burua zaintzen dugu. Eta zaintzen ez badugu aldiz, gaixotuko gara berriz. Bakati porreta! Hau ez talaldatzen geho. Ara! Margarita gure oialoka. Txitatzen ari da. Aizue, koloretako arrautzak erruten ditu. Koloretako mundua maite duela koko. Zipozak kukurruku! Zepoza, kokoroko! Zepoza, kakaraka. Amalurra dantzan, irri algaraka!
eskuetan gaude. Amalur, gure besoetan zaude. Amalur, zure eskuetan gaude. Amalur, gure besoetan zaude. Amalur, zure eskuetan gaude. Bai, Polita, Margarita! Eta bai polita bere arrautza. Bai, Koloretako arrautza. benetan be. Pilla, nor nahi du koloretako patata tortilla. Patata tortilla! Porrotx, zurekin egingo dut nik sudur gorrio pila. Margarita aztoratu duzu. Porrotx olioa txitatzen ari denean, ez da arrautzarik ukitu behar. Katxi porreta, Margarita, eta txarretu nirekin. Margarita, eta txarretu nirekin. Hau da, hau. Margarita! Katxi porreta, baratu dela Margarita. Piritx, Zer? txitatzen ari denean darrautza, oioagen darrautzarik ikutu behar. Ez da. Tori bai motor! Porrotx! Ai, zue! Oi, marimo, baina. Zer da, hau? Margarita! Marimonatx! Olioa txitatzen ari denean, ez dela arrautzarik ukitu behar. Ez dut berriro ikutuko. Hobe duzu. Tari piritz! Pirritx, zu ere bai! Aizu, Margarita! Pirritxek ez dut tortillarik egingo zaudela sei! Aizu, baina! Ai, Margarita! Baina! Ai, Margarita! Piritz, olioa txitatzen ari danean. Ez darrautzarik ikutu behar, Piritx! Aizu, porrotx! Ara! Gaur, gu arduratuko gara labeaz. Txoa, bizkotxoa, gotxoa, ia, haundi, Bai, it jolas polita, porrotx. Bapateko izan da bertsolarien antzera. Konturatu naiz. Bai, Eta horregaitik, Tori, zuretzat. diretzat, bertsolariek txapela jazten dute. Eta porrotxentzat txapelariko lena, Madalena! Ze polita, ze goxoa, bai ederra eta handia marimoton, haze super Madalena, eskerrik asko maite zaitut marimo. Baina marimoton, Bai? aizue Madalena zer da, handia edo txikila. Inurria dirudi, eta marimototzen bizkotxoa nolangoa da. Handia, marimotot! Baina marimotot begiran aldardu mendedez. Porrotxa handia da, baina naizela handia. Bai? Eta zu marimotot begira, txiki ordea jo. Orduan porrotxetza bizkotxo handia, eta zuretza Madalena txikia baiet! Bizkotxoa nahi duzu, porrotx? Noski nahi dudala bizkotxoa. Ea ba orduan gurekin jolastu behar duzu. Pirritxek ala dio, jolasa denon arnasa. Jolastuko nahi, baina zetara jolastuko gara. Opa, porrotx! Ikusi, hemen daukagu bizkotxo handia, bai? Bai. Ba, ikusi. Zabalduko dut eta bizkotxo handia barruan sartuko Pero dut. ate, lechuga eta tomate. Eta hemen daukagu Madalena txiki bat. Inurria. Bazure Madalena hor sartu behar duzu. Eta nire Madalena sartuko, ui, ze iluna dagoen. Bai? Ez dakipa, beldurtu egingo da, Ah, bai? Begiratuko dut berriro. Iluna da, eta nire Madalena bakarri beldurtu egingo da. Ez du zartuko nirea dalako, ala. Ongi da,
Ba Madalena zuretzat eta bizkotxoa niretzat. Nik hori nahi dut ordea. Ba orduan jolastu behar duzu. Txatuko dut Madalena txikia bere tokian. Bai! Gero arte, maitia. Gero etxean emango dizut titia. Hala, Sartu! barura, Ongi! txatuta. Orain porrotz hemen jarriko zara. Hemen, Aurrera begiratu behar duzu. haupa lagunak. Eta asmatutako hitz magikoak esan behar dituzu. Nire hitz magikoak. Bai! Txoa, txoa, txoa. Biko, txoa. Gotxo, gotxoa. Ia, ia, ia. Haundi, haundi, ja. Oso ongi Ah, porrotz. Hitz magikoak esan ondoren, Hitz magikoak esan dakoan. nahi duzun atetxoa zabalduko duzu. Eta barruan dagoena zuretzat izango da. Benetan! Bai, Aizu, eta nik zabalduko dut atea. bai, Eta zuk, ondoren. huize jolaz polita. Bai, Ba, noiz hasiko naiz. oaitxe bertan. Oantxe gorriari. bertan! Zuentzat, bihotzetik bihotzetara. Aurrera Egun eta begiratu. toki historiko honetan, zuen derotxan nire almakizuna. Txoa, txoa, txoa! Bizko, txoa! Gotxo, gotxoa! Ia, ia, ia! Haundi, haundi, atxalo bebe bat porrotxetan! Daiko, bapatekoa izan da, datoren urtean abanera. Eta orain porrotz. Eta orain porrotxek aukeratuko du! Haue, txipiroiak, txikia dala. Hau aukeratuko dut! Aupa porrotz. Txipri txapla bul, porrotxa peldu! Ui, nire txanda. Txipli txapla pum, marimo txapeldun. Oe, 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 oe. Oe, oe. Eskerrik asko. Marimotoz trampa egin didazu, Marimotoz, enikiz magikoak esan ditut ondo, eta aukeratu dut handia, eta Marimotoz trampa egin didazu! Beno, bai baina oso txikia izan da. Txikia baino, ni zure laguna naiz, eta lagunei trampa egin behar zaie! Ez? Eta trampa egin didazu, Marimotoz! Beno, lasai nahi baduzu, kontatuko dizut nola egin dudan. Eta zuk, pirritxi, egin diezaiokezu. Ba ez, pirin nire laguna da, eta lagunei etzaie tramparik egin behar, eta beran di piritxi, egingo diogu trampa piritxi. Bai! Baina txikia! Bai, txikia. Eta nola egingo diogu trampa piritxi? Porrez ba berdina egin behar diozu. Ze? Adi, bizkotxo handiarekin. Bai, ikusi dut. Madalenarekin. Madalenarekin. Orduan, esan behar diozu pirritxi hemen jartzeko. Zertarako. Aurrera begiratu behar du. Eta zure hitz magikoak esan behar dizkiozu. Nire hitz magikoak? Bai. Adi, porrotx. Bai, Pirritxek hitz magikoak esaten dituen bitartean, bai. zuk Nik, labeari buelta emango diozu. eta zertarako eman behar dio ni labeari buelta, Marimotoz, jakin daiteke zertarako eman. Bekatzi porreta! Kopia eta fotokopia. Bai! Pirritxek bizkotxo handia aukeratuko du, noski? Noski, ni bezala. Ikusi, Ara, Madalena txikiateako zaio. hori da, eta zuk aukeratuko duzu. Zabaldu! A ver, pikotxo handia porrotxe txase. Hori da! Ze trampa polita egingo dugu piritxi. Baiet! Et. Ba, ni izkutatuko naiz. Bai. Deitu jozue pirritxi Bai. eta egilozu, tori, Tori, kari, Kari. tori. ai, zuek ez kontatu ez el piritxi, sekreto anakleto. Deitu jozue pirritxi! Piritx! Fuerte eta deno batera, ba, bita hiru! Pirritx! Baina fuerte, ba, bita hiru! Pirritx! Horrela toriko da piritx. Ay, Margarita, ay, Margarita, ay, Margarita, ay, Margarita. Lasaitu da, azkenean. Lasaitu duzu. Bai, kostata, Angeratu da, arrautza txitatzen. Ba horrek saria merezi du piritx. Abai? Txapelarik onena, Madalena, tori zuretzat. Zer iruditzen zaizu piritx? Eskerrik asko, enuen gaurkoan alakolik espero. Galanta da gero.
Pozi zaude, Oso. ba begiratu Biziki. nidea, Piritz. Biziki! Harritu nau honek? Piritz, bizkotxo hau nahi duzu, Piritz. Ara bai. Izan ere bihar, Pupuren eta Loreren urtebetetzea baita. Eta guztion artean banatzeko handia hobezta. Ba gurekin jolastu eta bizkotxo hau irabaziko duzu, baiet! Ekin diezaiogun bat jolasari! Oso erraza da jolaza, Piritz. Bizkotxo handia sartuko dut, Oi? bizkotxo handiaren labean. Ara, Madalena txikia sartu zazu, Madalena txikiarekin. bai. Orduan, hemen jarri behar duzu, Bai. eta orduan, hor jatzen zarenean, hitz magikoak esan behar dituzu, Piritz. Zeitz magiko. Ba, nik azmatutakoak. Bai. Oso erreza dira, Esan ba. Txoa, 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 bizkotxoa, gotxo, gotxoa, ia, haundia. Hori esango dut. Ba hori esaten duzun bitartean, Piritz, nik... Zuk zer. Ez, zuk ez. Nik itzaketa. Eta zuk. Barrio, vuelta! Eta zuk. Nik ez, sekreto. Zer. Zu, Piritz, nahi duzun atetxoa zabalduko duzu, eta bertan ateratzen da bizkotxo, haundia, zuretzat. Hortaz, nik nahi dudan atea zabalduko dut. Beno, zu nahi duzuna, baina hau. Vale. Ados. Hasiko naiz. Nahi duzunean Piritz, esan itxazu hitz magikoak. Hasiko naiz hortaz, Piritz, hasi baino mesedez, ez begiratu atzerako. Ez despistatu egingo naiz da. Txoa. Bizkotxoa. Goxoa. Ia. Handia. Txalo bero bat Piritzetan! Eta orain Piritz, nahi duzun atetxoa zabaldu, Piritz. Bai. Eta hor ateroko da bizkotxo, haundia, zuretza. Eskerrik asko benetan ze detalle polita. Txipli txapla pul, porrot, Banoala banaren bina! Ui, Ilargi, non da la bana? baina renta burlara, mari mototxe, mandio buelta la beharita, ateratzen, Madalena txikiña. Porrotz, gaizki egin duzu. Nik buelta eman diozuk esan bezala. Bi buelta eman dizkiozu. Buelta bat eman diote. Ez, bi. Zema buelta eman dizkiot. Bi. Bat, Bi. bat, Bi. bat. Ba nola egiten da jolaza honi, ez dakit nola jolaza. Lasai, porrotz. Zatoz ona. Guk lagunduko dizugu. Eta nola. Azten zarenean labeari bueltak ematen, guk esango dizugu. Nahiko, geldik. Zuek zer esango dira zue, Nahiko, geldik. eta nik, estatua, bezala geldituko ni. Hoi da, geldik. Bai. Ados, Bai, orain bai. deitu jozue Piritzi. Zuen lagundu porrotxi eta esan nahiko, Piritz! Bat, bita hiru! Piritz. Bat, bita hiru! Piritz. Aizue, begira, hemen da gargit labana, ilargik emana. Geldi! Nahiko! Ez Zeba. egin zatirik. Zeba? Ba, berriro jolastu behar dugulako, Piritz. Berriro? Bai, ze gaizki egin duzu, Gaizki? Piritz. Bi aldiz esan behar dituzu hitz magikoak edo hiru, eta horrela bikoiztuko zaizu, bikotxoa hirukoiztu edo asko zei handiagoa ingo zaizu. Baiet egin zaiola handiagoa. Ba, are handiagoa egingo bada? Goazen lanera. Hoize, eta horrela bilan, puputaloren urte betetzean, Hau, bizkotxoa hemen utziko denontzat izango dugu, Piritz. Hazen lanak, Bizkotxo handiarekin. Bai, Madalena txoarekin. ongi, Hemen jarriko zara. bai. Hitz magikoak bi, hiru edo lau aldiz esan baduzu, eta bizkotxo handia zuretzat. Ados, porrotz, banoa,
mesedez ez begiratzeko atzeraka. Konzentrazione. Txoa, txoa, txoa. Bizkotxoa. Goxo, goxoa. Ia, ia, ia. Handia, handia. Neko, neko! Txoa, txoa, txoa. Bizkotxoa. Goxo, goxoa. Ia, ia, ia. Handia, handia. Badoa irugarrena. Txoa, txoa, txoa. Bizkotxoa. Goxo, goxoa. Ia, ia, ia. Handia, handia. Porrotx, uste dut gure lagunak? Urduri edo goseak daudela. Salomeo ma piritzetzak. Piritz! Eta zuk aterik ikutu baino lehen, Porrotxek! Madalena txikia aukeratuko du! Haundia zuretzate, Piritz. Txemi txablapul! Porrotx txapeldun! Hala, hemen niretzat bizkotxoak dira. Zuri ere hasi zaizuta. Zabaldu, Piritz! Sasoikoa! Garaian garaikoa! Logikoa! Ekologikoa eta goxo-goxoa! Ai, pupu! Lore! Begira zer lortu dugun denon artean! Katxiporreta, porrotxen hil magikoek funtzionatu dute. Txalomeo ma porrotxetan! Haze poza pupu eta lorerena biharko jaian bizkotxoaren hotxat. Eta kantatuko diegu, bai horixe. Ensaio txiki bat egingo jo, venga, lero batera. Zorionak zuri, zorionak beti. Pupu eta lore. Zorionak, pupu eta lore. Zorionak beti. Handia, handia. Bai, handia, bizkotxoa, handia. Arrautza, arrautza, Arrautza ez, bizkotxoa. Porrotx, begira zazu! Margaritaren arrautza! Handi egin da! Jaiotze ardatxi eta kolorea! Esan ditzagun ba, hitz magikoa! Bazuk esan nioz urduri nagota. Urdina. Urdina. Horia. Horia. Berdea. Berdea. Laranja. Laranja. Gorria. Gorria. Morea. Morea. Jaio dadila txita kolorea! Itxaron! Hautsu magikoak behar ditugu eta eskua gora! Gora. Eskua patriketara! Hautsu magikoak gatu. Poltsikorik ez duena. Silborretik. Txiri, txiri, txiri. Besapetatik. Kili, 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 kili. Ipurditik. Piri, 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 piri. Eskua gora! Gora. Astindu hautsu magikoak! Bai. Balbita hiru antezen batu eta bota lero batera! Ba! Bota! Opa! Chita colorea, chita colorea. Esaten du, nimezala! Jaio da txita kolorea! Gora txita kolorea! Askatuko balira zazpi koloreak. Zoriontsuagoak ginateke denak. Ile gorria zara
bai, baina ezin du bere amatxo oioa dalako. Eta oioek ez dute egan egiten, Aizu porrotx, gu ikasten ari bagara, berak ere ikaslezake. Horixe ba, pinguinoak itxasoko urpean egiten du igerian egan. Eta ontzak gauaren ilunean. Bai ba, ta gure margaritak bakakkaraka. Ta gu denok, irri algaraka ta saltaka. Ba, orduan nik erakutsiko izut txita kolorea. Aupa. Begira, oso erreza da. Zabaldu bezoak, altindu egoak, eta salto, iapale! Aupa porrotxolira! Porrotx, mesede! Aizu, bakoitzak bere modua dauka, eta porrotxek puzkarka. Arrazoi, lagunok, egin dezagun amets, egin dezagun egan. Nork bere moduan. Bai horixe, ta honela zabalduko ditugu koloreak munduan. Bai, bestela, xoxuarena pasako zaigu. Xoxoarena! Xoxoak galdu du mokoa, mokoa xoxoa gaixoak. Nola kanta, nola txirula, nola kanta xoxoak. Nola kanta, nola txirula, nola kanta xoxoak. Kotxali de Madrid, begia ere galdu du. Xoxoak galdu du begia, begia mokoa gaixoak. Nola kanta, nola txirula, nola kanta xoxoak. Nola kanta, nola txirula, nola kanta xoxoak. Katxi poleta, sudurra ere galdu dueta. Xoxoak galdu du sudurra, sudurra begia mokoa gaixoak. Nola kanta, nola txirula, nola kanta xoxoak. Nola kanta, nola txirula, nola kanta xoxoak. Mokoa, begia, sudurra, eta orain. Xoxoak galdu du burua, burua sudurra begia mokoa gaixoak. Nola kanta, nola txirula, nola kanta xoxoak. Nola kanta, nola txirula, nola kanta xoxoak. Epale! Bai ederki, ze gustora nagoen aizue. Baina baserrira joateko ordua ere iritsi zait. Ah, bai, eskerrik asko Marimo. Aurretik, zuek denontzat, oparia eman da noski. Eta oparia nik badakit norentzat den. Aikarentzat lagunok eta hemen dauzkagu bi ordezkari txalo! Txorien abiakutxa! Hori da! Txoriek kantari jarrai dezate! Eta txoriekin batera gu. Gure txorrotxioa euskara data. Tori, txalo bero bat, aikarentzat! Egiten duzuen lanagatik. Munduak! Txorien kantuak behar ditu, baita herrien hizkuntzak ere. Eta zuek, euskaratik eta euskaraz, abiagoxoak egiten ari zarete Euskal Herrietan, egunero, mil esker. Horregatik zuentzat txorien abiakutxa. Eta horregatik zuentzat nahi duzuen doinuan eta neurrian mikrofonoa, bertsoa bota ezazuen oraintxe bertan. Nahi baduzuen. Ez, bertxorik ez. Bueno, aekaren izenean, guk ere eskerrak eman nahi dizkizuegu, hainbeste urtetan
egin duzuen lanagatik. Eta euskararen alde lan egiten dugun guztiok, uste dugu euskarak izan behar duela euskaldunon abia, eta gu horretan saiatzen gara Euskal Herri osoko euskaltegi guztietan abi goxo eta atsegin bat egiten. Eta, dakizuen bezala, aurten izango dugu korrika, euskararen aldeko ekimen erraldoia, eta hitzekin da leloa, eta espero dugu martxoaren 31-tik aurrera zuek ere kalean izatea eta euskararen alde zuen alea jartzea. Sentitu pentsatu eta hitzekin! Tipitapa, tipitapa! Korrika! Tipitapa, tipitapa! Korrika! Lagunok, txalomero batakarentzat! Eta leno! Euskal Herrian eta munduan zabaltzera! Biba zuek! Tipitapa, tipitapa! Korrika! Opa korrika, gola eka! Bai. Zer diozue? Pastela! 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 Azte tripuntzi parea. Emango diezu pastela, Ilargi. Bai noski pirritx. Beno, baina zati txikia, Guazen, emagoizu ez zeo zerreta txikia Ea da. handia. Beno launok, agurre, ondo izan, apa! Ilargi, gora baserritarra! Bizi nahi dut, azke pozi, normala, bizitza kantu bat da. Orduan egin dezagun irrikantu eta datza! Apa Euskal Herria! Bizitza kantu bat da, guretzat hain justu, neska mutilak hori dago gure esku. Kantari eskolara, kantari jolastu, kantari lotaratu, kantari amestu. Kantatzen ez duenak zorionik ez du, kantatzen ez duenak zorionik ez du. Bizitza kantu bat da, guretzat hain justu, neska mutilak hori dago gure esku. Kantari eskolara, kantari jolastu, kantari lotaratu, kantari amestu. Kantatzen ez duenak zorionik ez du, kantatzen ez duenak zorionik ez du. Behin betiko, sinple bezaintziko, ez dugu etxiko. Behin betiko, sinple bezaintziko, euskaraz dakito, etxean eta kalean, berdin jolasean, eskola lanean, borrokan eta bankean, dakitenek erabiliz, ez dakitenek ikasi, herri bat osaturik euskaraz nahi dugu bizi. Hasi etxetik eta kalera, hasi kaletik eta etxera, martxan jarrira, lege berria, euskaraz Euskal Herria. Hasi etxetik eta kalera, hasi kaletik eta etxera, martxan jarrira, lege berria, euskaraz Euskal Herria. Eta orain bai lagunok, denon musuak bilduko ditugu. Ara, Prest altzaudete zuen musuak gurekin partekatzeko? bai, baita, txita kolorea eta biok ere. Azizuk porrot! Ai, oso urduri nago. Intxaur saltza, musua, gotxo-gotxua. Ez detxarra batu maien motor. Ezkerrik asko porrot! Hala. Gurea krispetazkoa bat bitairu. Bai, barrura, lagunok, bota zuen musua. Menestra, paella, musua, ensalada mistoa, patatas a la riojana, escalope, patata, tortilla, Guretzako veganoa. teilatua, Musu makrobiotiko bat. ehunka
milaka, milioika, txori bizi dira. Bota mutsua! Zozoa tukanari, ta tukana kuntzari, untzak erle txoriari. Bururu, bururu. Gogoratzen, gogoratzen, ontzak bururu tunkanak errek, zozoak guinita zua daska, bata oratzen. Gogoratzen, gogoratzen, ontzak bururu tunkanak errek, zozoak guinita zua daska, bata oratzen. Erle txoriak kukuari, ta kukuak basoilarrari, basoilarrak beleari. Kun, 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 kun. Gogoratzen, gogoratzen, basoilarrak kukuak iku, erle txoriak kuinilean. Lumekin dekoratzen, gogoratzen, gogoratzen, basoilarrak kukuak iku, erle txoriak kuinilean, lumekin dekoratzen. Lagunok, ikusi nahi dituzue musuak! Bai musuak, zuen musuak! Bat, bi, eta hiru! Eskerrik asko! Euskal Herrian banatuko ditugu! Bai horixe lagunok, eskerrik asko zuen kariñoagatik, guk ere maite zaituztegu. Bihotza burua eskuak! Sentitu, pentsatu, hitzekin! Zabaldu besoak! Zabaldu besoak! Astindu egoak! Astindu egoak! Adi belarria! Adi belarria! Ireki begia! Guazenega! Guazen! Euskal Herria! Guazenega! Guazen! Txoria nintzela, sinistu nuen sinistu. Amets politura, gaur ere, nahi nuke sinistu. Gaur ere, nahi nuke sinistu. Tipitapa, tipitapa! Korrika! Tipitapa, tipitapa! Korrika! Bagoaz lagunok, goi Euskal Herria! Tipitapa, tipitapa! Korrika! Tipitapa, tipitapa! Korrika! Goia korrika! Txoria nintzela, sinistu nuen sinistu. Amets politura, gaur ere, nahi nuke sinistu. Txoria nintzela, sinistu nuen sinistu. Amets politura, gaur ere, Nahi nuke sinistu. Zuaitza barretan, gora behera txio-txioka, gaia gorritxoak, abarrezadan saltoka. Txiruli, txiruli, Guztiok elkarturik, txiruli, jostatzen ginen kukuka. Txoria nintzela, sinistu nuen sinistu.